Aurtengoa 16. urtea izango da kalerki, kale antzerki topaketak antolatzen direla. Beraz, lehenbizi Alproja Zarauzko antzerki taldea zoriondu nahi dut. Badakidalako ez dala erreza, borondatez lanean jarduten den talde batentzako horrelako ekitaldi bat antolatzea. Ordu askotako lana eta esfortzua suposatzen du, baina aurtengoan ere topaketa borobila osatzea lortu duzue, beraz zorionak. Kalerki, uztailaren 9, 10 eta 11 ospatuko da. Azken urteetan bezala, Alprojak berak emango dio hasiera topaketari. 3 egunetan 8 talde ezberdin izango dira ikusgai, eta bestein beste antzeslan. Frantzia, Badajoz, Murtzia, Elche, Granada, Salamanca eta Euskal Herritik etorritako taldeak izango dira Zarautzen egun horietan. Beraz, izango da zer ikusia. Kale antzerkiaren ezaugarria antzeslana kalean egiten dela datza. Ez dugu antzokira joan beharrik, antzerkia kalera irteten da. Plaza musika, Lege Zaharren enparantza, Torreluzeako parkea, Malekoia eta Munoa egun horietan eskenatoki bihurtuko dira. Beraz, zarauztar guztiak animatu nahi zaituztet egun horietako ekitaldietan parte hartzera. Ziur gaude Arantxa Iturriak egindako gonbidapen horri erantzun egokia emango diotela zarauztarrak. Nazioarteko kale antzerki topaketak, kalerkik bere 16. edizioa betetzen du eta dagoeneko zarauztarren uztailaren barne leku berezia betetzen dute. Gure herriko kaleak antzerkiz blai izango ditugu ostegunetik larunbatera bitartean. Lehen egunean, ostegunean 2 emanaldi izango ditugu eta beste 2etan 3. Alproja bera izango da antolatzeaz gain, lehen emanaldiarekin kalerki 2009eri ateak zabalduko dizkiona eta askena berriz Gaitana Teatro de la Zaka taldearen eskutik izango da, larunbatetik igandera bitarteko gauerdian. Besteak zeintzuk izango diren, antolaketako Ainhoa Alberdik azalduko dizkigu. Aurten ere kalerki saiatu gea alik eta programazio borobilena edo gure ustetan danantzak iristeko mokoa eiten eta hasiko ginake ostegun arratzalde iluntzea, 7:30 izango litzake lehenengo ikuskizuna, Alproja guk aurkeztuko genuken Ni Banoa ikuskizunakin, eta ostegunean eukiko genuke urrungo ikuskizuna Munoan gaueko 11etan. Badajozeko teatrapo taldiak Zaori ikuskizuna aurkeztuko dugu. Hori ostegunai dagokionez. Eta ostiralian eukiko genituzke beste 3 ikuskizun, arratsaldeko 7etan Carnage Production Frantziako talde batek Jin ikuskizuna eskainiko digu. Ondoren 8:30 Nacho Villar Producciones Murziako talde bat Business Class, eta bukatzeko ostiralian 12etan Maracaibo Teatro Eltxekoak Bakanal La Fiesta del Vino ikuskizuna eskainiko digu. Eta bukatzeko larun batian beste 3 ikuskizun eukiko genituzke, arratsaldeko 7etan Galume Teatro Granadakoak Akuadros ikuskizuna eskainiko digu, 8:30 Trapuzarrak, Euskal Herriko hauek ja hemen nahiko ezagunak dira, lehiaketa ikuskizuna, eta bukatzeko larunbat gauian Teatro de la Zaka Salamankako talde bat Gaitana ikuskizunakin. Eta espero denen gana iristia aurten ere antzerkian magia guztia hau dana, eta Zauzko kaliak berriro ere behin da berriz 16. urtez magia guzti honetaz nolabait impregnatzia, eta danan gustoko eta gozagarri izatia. Eskerrik asko baita ere udalari emandako laguntzagatik, eta besterik gabe, urrungo urte arte, eta gozatu egun hauetaz.